2017an 53 langile hil egin ziren Hego Euskal Herrian lan istripuan. 8 garraiolariak ziren eta aurten dagoeneko 5 hil egin dira errepidean, bat orain dela 2 aste Nafarroan. Hori dela eta otsailaren 13an gehiengo sindikala elkartu egin zen gaia salatzeko asmoz, eta gaur 3 sindikatutik Jaione Ugalde dugu gurekin. Arratsaldeon, Jaione. Arratsaldeon zoi ere. Zer modu zaude? Hemen triste pixka bat eman dituzun datuekin, baina garraiolarien alde borrokatzeko gogoarekin beti, ezta? Kopuru altua dagoeneko. Lehen urteko zifrak aurreko urtekoekin ere berdinak izan ziren gutxi gora bera, ez? 50 langiletik gora hil ziren lan istripuan, eta aurten tamalez urtea oso gaizki hasi dugu. 8 dira lan istripuan Hego Euskal Herrian hildako langileak, eta horietatik 5 errepidean hildako langileak dira. Eta guretzat badatu horiek nahiko esanguratsuak dira, eta aldi berean jendeari eskatzen diogu pentsatzeko inguruan zer dagoen, ez? Azkenean, etxetik lanera irten diren pertsonak dira, eta heriotza topatu dute bidean, ez? Inoiz ez hobeto esan da. Eta orain dela 2 aste hori Nafarroan kasu bat eman zen. Nafarroako lehenengo lan istripua hilgarria dela esan genezake, eta errepidean izan zen, ez? Oronoz Mugairin, kamioi bate su hartu zuen eta bidetik atera zen. Ondorioz, bertan zijoan garraiolaria hil egin zen, kamioia sutan jartzen, historio luze bat. Inguru hortan zer gertatzen da, askotan esaten dela, 121 errepidean gertatu den beste istripu bat. Eta guk beti atzean gabiltza esanez, garraiolarien lanpostua errepidea dela, eta ondorioz, errepidean izaten diren istripuak guretzat lan istripuak direla. Eta zergaitik eman zen istripu hori? Azkenean horren atzean gauza asko egon daitezke, ez? Alde batetik errepidearen egoera izan daiteke, beste alde batetik kasualitatea momentu hortan ere, ez? Su hartu zuen erremolkeak, eta orduan hori gertatu daiteke. Baina gu beti pixka bat barrurago jotzen dugu edo atzera begiratzen dugu, ez? Ze egoeratan lan egiten du garraiolari horrek adibidez, edo zertan pentsatzen ari zen momentu hortan, deskantsua egin zuen ondo edo ez, edo atzean daukan enpresaria batek behartzen du lan egitera beharrezkoak diren baino ordu gehiago, hor mantxa handi badago eta prekarietatea izena du, ez? Eta tamalez garraiolarien lan baldintzak azken urte askoetan hortik dijoaz bideratuta, ez? Edo zein errepide eskinetan ikusi ditzakegu garraiolariak lotan, garraiolariak jaten, eta horrek ez luke hola izan behar. Azkenean presak ez, lekura llegatzeko edo ere kamioia gaizki egon daite, ez dakit, gauza asko gertatu daitezke. Ibilgailuak ere gero eta zarragoa dira, azkenean ibilgailu berri bat erosteko ere inbertsio bat egin behar da, eta garraio munduan Euskal Herrian asko autonomoak dira, enpresari txikiak, orduan denetarako ere ez da iristen, azkenean garraioaren prezioak ere jaisten ari dira tamalez, orduan horri aurre egiteko askotan egoera latz askotara bizi behar izaten ditugu, ezta? Hau ez da hitz egiteagatik baizik eta hau ikusi egin da lehen ere, aipatu egin duzu hori ikusten zaiela hori logurea daukatela edo zin lanean eman daitekela, baina bermatu behar da lan baldintza hon batzuk batez ere segurtasuna dagolako jokoan. Hori argi dago, guk beti esaten dugu, ez? Azkenean, Europara begiratzen baldin badugu, han beste neurri asko hartzen ari dira, adibidez. Garraiolari guztiek, edo herrialde horietan lan egiten duten garraiolari guztiek, herrialdeko soldata minimoa kobratzea. Edo deskantsuak kabinatik kanpo egin behar izatea hoteletan edo dena delakoetan. Orduan, Estatu Espainiarrean adibidez ez dute zer jakin nahi neurri guzti horietaz, eta azkenean ikusten duguna da ekialdeko garraiolari asko, egoera oso latzetan bizitzen. Guk beti diogu, guk 3 sindikatua garraiolari autonomoen sindikatua da, baina gure ustetan txofer batek edo ekialdeko pertsona batek edo den lekukoa berdin zaigu baldintza honak baldin badauzka lanean, guretzat autonomoentzat ere baldintzako hobeak izango dira, hori argi dago. Orduan, usten dugu sinergia moduko bat sortu behar dela, denen artean, denen eskubideen alde borrokatzeko, ez? Azkenean, langile horiek, ekialdeko langileek diotena, eta ekialdekoak dioz, gehiengoak hangoa dira, baina edozein lekutakoak izan litezke, bez daukate beste irten biderik. Azkenean, soldata bat eraman behar dute beraien etxera, guk ere berdin egingo genuke. Gauza da, atzean dagoena, ez? Gobernuek ez dute zer egiten egoera hori hobetzeko, ez dituzte eskaera minimo batzuk egiten enpresa horiei, kooperatiba faltsuak sortzen dira, orduan atzeko atetik sartu behar izaten dute garraiolari askok,
Guk uste dugu azkenean administrazioaren utzikeriak sortutako egoera bat besterik ez dela errepide iskinetan ikusten ditugun egoera latzoiek, ez da? Eta zoritzarrez hor daude emaitzak. Bai, hori da, azkenean beti esaten dugu, ez? Ematen du sindikatuak ateratzen garen bakoitzean beti kexu garela, baina ez da hori bakarrik, zenbaki guztien atzean pertsonak daude. Eta esan bezala, pertsona horiek lanera joan dira eta ez dira itzuli. Eta horren aurrean zerbait egin behar dugu. Errepideek zer ikusia dutela, noski baietz, denok dakigu, edo Nafarroan denok dakigu, 121. Errepidea ez dela seguruena. Horren aurrean, gobernuek zer egiten dute, esaten dutena da, agian kobratzen hasiko gara errepide horiek, baina guk esaten duguna da, lehenetsi dezagun segurtasuna edo errepide horien segurtasuna, eta ondoren hitz egingo dugu beste guztiataz, ez? Baina leku guztietatik dirua bakarrik atera nahi izana, azkenean ez da irten bidea. Lehenengo, bai garraiolarien eta bai gainontzeko herrikideen segurtasuna berretsi behar da. Argi dago kamioi bat ibilgailu handi bat dela, eta horrek errepidean gauza batzuk sort ditzakeela, ez? Baina gainontzeko gidariek ere kontu zibili behar dute, azkenean errepidea leku serio bada, eta garraiolariak gidari profesionala dira, eta hori ere kontuten hartzeko zerbait da. 13an hori elkartu egin zineten, eta zer egin zen? Azkenean elkarretaratze bat. Normalean, edo orain arte behintzat azken urteetan, lan istripu hilgarri bat dagoen bakoitzean, ELALAB, SK, Steilas, N3 eta CGT-ko kideok elkartu egiten gara, kaleratzeko ez, azkenean, edo plazaratzeko, gure kexu hauek, ez? Egitan, gizarteratzeko gaitz bat dela, prekarietatea gaitz bat dela, eta hiltzen ari garela, ez? Guretzat garrantzitsua da, ez bakarrik administrazioetara jotzea, baizik eta herrikideek ere jakitea zein egoeratan bizi garen gu guztiok, ez? Ez bakarrik garraiolaria, baizik eta langile guztiak orokorrean noski. Eta ze erantzuna ikusten da jendearengan, herrikideengan? Azkenean, batzutan harrituta agertzen dira, ezin dute sinistu zenbakiak horrelakoak izan daitezkenik, beste batzuk urrun ikusten dute ez, azkenean beste arazo askorekin bezala. Gure etxean ez baldin bada gertatzen, arrotzea egiten zaigu eta orduan ez dugu zuzenen ikusten. Horregatik ikusten dugu garrantzitsua dela kalera ateratzea eta jendera esatea ez begira. Lan baldintzak gero eta prekarioagoak dira, gure administrazioetako kideek ez dute zer egiten hori aldatzeko eta deno jakin behar dugu zertara jolasten ari garen, ez, azkenean. Eta azkenean presio egiteko beste erabat ere izan daitekela iruditzen zaigu azkenean denuntzia guzti hau kalean egiteak. Eta, zer da eskatzen dena, zer da beharrezkoa dena egoera hau konpontzeko? Guretzat, garraio munduan partikularki esango genuke, azkenean usten duguna dela erregulatu egin behar dela, ez, sektorea. Duela urte asko guk adibidez, plan bat aurkeztu genuen, garraioa salbatu izena zuena, eta hor puntu batzuk ageri ziren. Puntu horien artean, izan daiteke, erretirorako urteak jistea, edo faktura propioa sortzea, edo baldintza batzuk, edo sare estrategiko bat sortzea Euskal Garraio gintzan, ez, azkenean Euskal Herrian garraioa oso garrantzitsua da, industriarentzat oso garrantzitsua da, ze Euskal Herriko industria ere txikia da, eta azkenean garraiolari autonomo hauek ere inguru horretan hazi eta ezitakoak dira, eta uste dugu erabatera edo bestera hori babestu egin behar dela, ez? Azkenean horrekin amaitzen baldin badugu edo txikitzen baldin badugu, gero berriz sektore guzti hori sortzea ezinezkoa da, ez? Beste sektore askotan gertatu den bezala. Pentsatu behar dena da garraio estrategikoa dela, ze edo zer gauza kamioan iristen da. Autoak kamioan iristen dira, maiak kamioan iristen da, eta jogurrak ere maian iristen dira. Eta askotan balioz kanpo uzten da lan guzti hori, ez? Uste duguna da lan baldintza duinak eduki behar ditula edozein pertsonak, eta kasu honetan garraiolariak ere lan baldintza duinak eduki behar dituztela, eta horretarako erregulazioa da beharrezkoa, ez? Serio hartzea zein diren sektorearen beharrak eta horren alde borrokatzea. Eta sindikatuetatik zer egiten da? Sindikatuetatik saiatzen garena da administrazioarekin mediatzen, ez esango genuke, baina askotan oso zaila da. Azkenean, guk esan bezala duela urte asko plan hau aurkeztu genien administrazio desberdinei, bai Gasteizko gobernuari, bai Iruñako gobernuari, eta hor gelditu zen. Guk zer egiten dugu, behin eta berriz beraien gana jo, esan ez, mesedez, lege hauek erregulatu behar dira, edo lan baldintza hauek zinezkoak dira, errepidean hiltzen ari gara, errepideen egoera hobetu behar da, eta beste gauza asko, baina interesak beste batzuk izango dira momentu honetan, eta esan bezala, beste sektore askotan gertatzen den bezala,
huts bat sortu da hor, eta hor gaude ez, egunero kalean eta egunero esanez hori beharrezkoa dela langile guztioi duintasuna itzultzea. Azkenean, garraiolarietan zentratzen ari garelako, baina hau lan sektore guztietan ikusten den zerbait da. Eta azkenean hori lan baldintzak prekariotasuna baztertu egin behar da, segurtasuna bermatu egin behar da. Bai, hori da, ez azkenean prebentzio neurriak hartzea ezinbestekoa da, hori argi ikusten dugu, esan bezala bai garraioan eta bai beste sektore guztietan. Lehen urtean esan bezala 53 ziren hildakoak, aurten bai egia da asko errepidean hildako pertsonak direla, baina, hau ez da hemen bukatzen, urte oso luze da, oraindik kotxeia besterik ez da, eta argi daukagu seriotasunez prebentzio neurriak ez direla hartu, eta ondorioz eta tamalez istripu gehiago egongo direla. Hori ekidin behar dugu, eta horretarako segurtasun eta prebentzio politikak hartzea ezinbestekoa da. Azkenean ere esandakoa, ez dela errepidean emandako istripu soil bat, baizik eta lan istripua. Bai, hori da argi daukaguna, bestalde ere askotan istripu bat dagoenean eta pertsona bat hildenean edo ez, gehienetan hitz egiten dena da zenolako ilarak sortu diren edo ez, beste ibilgailuentzat zenolako trabak sortu diren. Inoiz ez da esaten kamioi batekin istripu bat egon da, baina gidari ondo dago, ez? Hori da lehen etxi beharko genukeen berria eta ez bestea, ilarak sortu dira, bai, penagarria da, baina lehenengo bizitzak izango dira garrantzitsuenak. Orduan bai uste dugu hori garrantzitsua dela sektore honetan lan egiten duen pertsonen garrantzia azpimarratzea. Eta badaukazue aurtenerako edo etorkizunari begira zerbait pentsatuta dokumentu berri bat aurkeztea gobernuari edo eta... Ez, gure aldetik dokumentua, garraioa salbatu dokumentua da landuko duguna bai orain arte eta bai hemendik aurrera ere ez. Hor labur biltzen ditugu esan bezala puntu garrantzitsuenak edo guretzat garraioak momentu honetan behar dituenak. Egia da, beste edozein sektoretan bezala gauza asko beharko lituzkela, baina dozen erdida puntutan konkretatuta lehenengo egin beharreko gauza guzti horiek aurreratzeko. Sektore guztietan bezala duela 10 urtetik krisia daukagu hor gainean, nahiz eta batzuk esan konpondu dela, baina guk ez dugu gehiegi sinisten, orduan pausak eman behar dira, hortik ateratzeko, eta hori da, eta horretan egingo dugu lan orain eta hemendik aurrera, ez? Guretzat garrantzitsua da Euskal Herriko edozein sektore altxatzea eta bultzatzea, ze azkenean hori da gure etorkizunerako ideia. Eta puntu horiek aurkeztu, hori egiterakoan, ikerketa egin altzen horren atzean ze nolako lana egin zen? Horren atzean daukaguna da garraiolari askoren ahotsa, ez? Azkenean sindikatuak ere horretarako balio dute, ez? Lankide askoren ahotsa kanalizatzeko erabatean edo bestean. Guk urte asko daramatzagu garraioan, 20 urte baino gehiago sindikatu bezala, eta orduan badakigu zer den behar duena sektoreak, ze azkenean sindikatu osatzen dutenak garraiolaria dira, eta beraien egunerokotasunean sortzen diren arazoen konponketa da, ez? Gure lana nola baita edo bestera batera. Orduan bide hori da jorratzen duguna, beraien beharrai erantzun bat eman ahal izatea. Ea aurtengo kopurua hemen etentzen den, eta mila esker Jaion etortzeagatik. Mila esker zuen gonbidatuagatik. Hurrengora arte. Aio.